zein liga izen zen, baina ligi irabazite edo, igual kopia izango zen, Gabarri asunto horreaz ikusten joan ginen durengotik, gaur egon pasoko litzeke bier bada, baina orduen Bizkaize geratu jentzala esango neuke. Baina Bizkaize geratu arren iraite bier joan berri zaben, da familia zu joan ginen celebrazioa tion furgonetan. Eta kortan az autopistan Gabon afari dogoratuztie, familizan. Autopistan goi ezela banderi, atletizen banderi ataratene, azizien, ama, tia, lehen guzinak edoan alakuek, eta ni esaten otzien mesedez, lotzatute, erretiretako banderi hori, egin joi esan tion furgonetan, da San Sebastian matrikuli eguken. Da. Finalak eurekneko frustrantiek izen die, finalera arteko bidiek ederra hauek izen die. Ni egon itzen San Mamesen, Sevillan kontrako partido haundiaretan, eta ba, horretan haze pare bat eguneako subidoie ekarri nabela beste hainbestek lez. Politez, Manchesterren kontrako partidorako San Mamesen, sarreri eneuken, baina itzaldi ba neuken askoikin euskal kulturiari buruz da askoikiro jo nintzen. Osea, que prentzipizio batzuk kondino, gaizka garitan onmoe mantentzen duz. Ez da gita urten bidurra zinio. Honak dekuaz, bueno, ekipu hain dala, beste bilizan lehenengo urteko baino, zailtasun handi zagoetan dagoela esango lan modu diplomatiko baten esateko, baina bueno, aldi berien pentsen dut badagoela bebai belaunaldi bat, arek bi finalak jokatu bezena eta galdua bezena, eta behintzet iruditzea jate ez dagoela harrapauko finalak hain kandido ekipue. Ba, nire gehiago buruatzen jate ze txarrak, ez da. Futbola negozizue, hain gauza dimensionauen sortzen diene pasinuen parte makurrek bebai, orduen, bueno, nietzako bizizan atentizia ez ozer irrazionala da eta holan bizi gurot. Futbola dan mundu txungo horren barruen, bueno, atentizia badala, romantizismo handiko ekipo bat bebai, eta, bueno, horre gauzape, ba, bere neurri zen, balorau bidila iruditzen jate, eta gurera etorrike, ba, seguramente dela bueno, post bakarra nik bate indikena ba, dakit, Andoni Basagoitiaz, adibidez, ez da. Tarte guzti horretan, ba, jente pilo bat egon leike. Eta hori hona iruditzea, gizarte moduen, gero kontu da horretan, ba, balore euskal zaliek eta euskal herri zaliek urtetie